Inigo Urkullu EAJko lehendakari gaia Tolosan izan zen larunbatean. Bakea eta bizikidetza izan zituen hizketagai San Francisco pasealekuan egin zuen agerraldian. Etaren terrorismoaren bukaera guztion lorpen bat izan da. Izugarrizko sufrimenduko eta ahalegin askoko urteak izan dira, emaitzari gabekoak askotan. Etaren bukaera orain errealitate bat da. Aurretik dugun bidea ez da erraza, samurra ere ez. Bide bat irekitzen ari gara helburu irmo batekin. Gizartea, elkartzea da bidea. Eusko Jaurlaritzak autokritika egin du biktimekin batera. Beraiekin eta beraien ondoan. Biktima guztiak errekonozitzeko eta guztiei ordaina emateko prozesuak garatzen ari gara. Polizien nagusikerien biktimentzako lege bat onartu berri dugu. Gogora institutua eraiki dugu. Bakea lortzeko bizikidetza eta hezkuntza politikak bultzatu ditugu. Indarkeria iragana da. Etak armak utzi behar ditu eta desagertu egin behar da. Oztopo bat da politikarentzat eta euskal gizartearentzat. Lanean jarraituko dugu indarkeriaren bukaera ordenatua izan dadin. Memoria duen bukaera bat izan dadin. Indarkeria iragana da. Bizikidetza etorkizuna da. Euskadi 21. mendera begira dago. Aniztasunaren eta elkartasunaren balioetan oinarritzen da. Ezberdinen arteko bizikidetza, errefuxiatuen integrazioa, aniztasun kultural eta erlijiosoaren aldeko kudeaketa positiboa, hezkuntza eta gizartearen parte hartzea. Hau da etorkizunaren bidea eta ideia, bizikidetza eta giza eskubideak. Bide honetan aurrera egiten jarraitzeko eskatzen dugu konfiantza. Eskatzen dugu Eusko Alderdi Jeltzalearen aldeko botoa.